Gu gauzak herriari garbi esaten diogu. Herriari egia esan behar zaiolako, gu herririk gabe ez garelako ezer. Eta horregaitik gaur berriz ere, lehen indar politikoa garenez, zera esan nahi dugu. Guregatik bada, ez da inon egongo eskuin muturreko gobernurik. Ez Parisen, ez Madrilen, ez Euskal Herrian, gu ez gera ambiguak horretan. Hemendik esaten diogu, Euskal Herri osoko eragile politiko, sindikal eta sozial guztiei. Autoritarismoari aurre egiteko, ero herri honetan urratsak aurrera emateko, prest gaituzue konpromiso politiko instituzional guztiak hartzeko. Ez dakagu inongo zalantzarik hori dela bidea. Memorian daukagu azken 5 fusilatuak, Baena, Bravo, Sanz, Txikita, Otaegi. Eta hainbat bidean gelditu direnak. Nola ez gauden harro egongo herri honetaz. Herri honek klase eta nazio kontzientzia du. Herriarekin gauzak egiten, herriarekin hitz egiten, herriarekin konprometitzen, gure helburuak pixkanaka betetzen ari gara. Gora guta gutarrak! Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Herria antifascista!